Zemoz jundo udara. Erki, igual de txoko festa bezin ongi. Ongi. Igualdi triste xamarra, baina hoi da zena, eta bitu, hala, fresko, honda. Eta deskantsatzeko aukera izan duzu? Asko, aukera asko hartutut deskantsatzeko. Bueno, orduan udaraz disfrutatu zula eta ongi pasazula. Bueno, udara aieka batea utziko dugu urko eta gaurko gaiai beira jarko ga. Pentsamendua eta errealitatean arteko lotura edo titulo jarriko jogu eta geho oain urko zuri tokatzen dizu gure entzuleari ulertaraztea sarreratxo honekin zer esango dugun o gaur zertaz hitz egingo dugun. Bueno, pentsamenduak eta errealitatea. Bueno, zein da kontua? Kontua hau lehenoztik aipatu izan dugu, hemen inkontzientin gora berak eta gure milioiaren hau erabiltzen dugula, hoi alde bat egalditzen da, beste toki batetik hasten da lanin, eta zein da, ze tokitatik. Gutxora bera da, gure realitatean guk ikusi dugu gauza bat, esperientzi bat edo gertakizun bat. Bino, guk dugu bizitza esperientzi bat. Eta bizitza esperientzi horrena eta behera egiten dugu epaitu gertatu den hori. Epaitu edo gure iritzi jaman, nola izateko. Eta esperientzia ja bukatu da edo hor mantentzen da, gu jongoa agian beste toki batea, eta epai horrekin edo pentsamendu horrekin bueltaka gabiltza. Eta pentsamendu baldin bada positiboa, zoragarri, jupi, ja, positiboa oso gutxitan izaten da. Eta gaina ez dugu mantentzen. Normalik izaten da negatiboa eta gaina joten kaina sartzen eta horren da sugeio gotzen. Horren zer da, horrek egiten du gure realitatea ilundu. Hoi da gertatzen dena, besteik ez. Horren pentsamendu eta realitatean artin zein da, jaketa lotura horien dugun, realitatea da dena. Eta gaina ja pasa da. Realitatea da hor dona. Eta pentsamendua izan horitzak kaso honetan, guk egiten dugun epaiketa realitate horren ingurun. Eta pentsamendu horrek, berez esan gure bizitza ilundu egiten du. Positu baldin bada ez, alaitu ingo du. Eta agian norratien landua dona, edo ja konturatu dena, eta ez, pentsamendu hiri esker konturatu dena, pentsamendu ditutela, eta horren aldatu egiten dut, eta lanketa bat ditut. Eta hoi da, pixkat ikusiko duguna hoi, nola landu egiten edo zein diteken pentsamenduekin. Eta askotan hoi bai ez, realitatetik kanpo bizi, orduan ez? Era bat, ega enteratzen ze pasatzen den. Hola, argita garbi, ze gure milioiarena, gure alde kontzientia, gure la millonesima parte, osate duen hori eta enteratzen ez zertaz. Gure zerebroa ez do prestatua momentu gertatzen den hori bizitzeko. Dakagu hipotalamo hor den aztertu, zientifiko eta idea gure hipotalamo egiten dula gure aurreko esperientzien arabera esperientzia hau filtratu eta hortik ondori jugate. Gure zerebroa ez do prestatua momentu hontan bertan erneoteko. Baina gure bihotza bai, eta gure sentimendu bai. Hau ez gauza kuriosoa. Eta ez da egit, igual oengo galderatzea da, pixkan bio, hil zaitezke errealitatean ez da momentu batin bizitu gabe? Hoi gure ingurun jende asko ikusten dugu, erabat erretxinduan persona hoi. Agilan, ez dakit, erretxindua, aserre, ez dakit zabaiz, mateu dena gaizki dola, bea barruan dago gaizki. Harri ez zaien porta, ez dakit, aldatu den zuaitz berriak aldatu din, edo ume berriak jaio din, o esperientzi politia gertatu dugu, do amargatua, barruan do herria, persona ez da enteratzen realitateaz. Bere barruko realitate ilun horrek jana daka. Hortatik asko doe, pila bat. Agilan ez da neurri hortan, iluntasun hortan, minio bai, ez dakit, normalki hartaldia, gizartin hartaldetik atera nahi ez duna, zeo zerrati da. Ni bazperen ateko ez dakit zer donor. Hor dona da benetako realitatea ikusteko aukera. Zure begiakin, ez gizarteko orokortasunan begiakin, ze orokortasunan begioi ez da egia. Hoi da norma korrektua dena, edo hoi intzaku, bestela hemen sistema eroriko du, pues eroi da hiela, agian gaizkina, eta gara eroitzeko. Pixka jona, baduz, juhu, erki guztua. Hoi da, pentsamendua eta errealitatean sartuko eta orduan, pentsamenduan bizi den pertsona horrek, ez da egit, errealitatea murgiltzeko ze pauso mamerko dituzke?
Bueno, hemen planteatzen da Byron Katie izeneko autora batek edo, emakume bat, ez? Esperientzia bat eukizun, 10 urteko depresio bat eukizun, eta nolabait, depresio horren barruan, itxe barruan egoten zen, ez zon oso pozik, Depresioa, berez da, presio gutxikin, baina ez da gizte pasan entzitzaien, ez zon hoki. Horre, batzu bi liburu, bat 10 lokez, eta bestia 1000 nombres para el gozo zehoik, hoik interneten daude, eta bea daka bere web horria, The Work, edo lana du izena, bea deitzen jo, lanketa honi deitzen jo, lana. Eta, konturatu zen nolabait, beak, bere pentsamenduta zohartu intzen. Eta hori jaten zen, eguzia itxian, bere gauzak itxien, o ez itxien, o ez da izertan, eta konturatzen zen, poliki, realidadia eta bere pentsamenduk ez zila gauza bea. Realidadia bada aulkila zikina dago. Takit, aulkila zikina dago, ez dakit. Zikinkeian mundun igual erregia izango da ez. Eta garbitasunen mundu, ez da erregia izango, eta bali. Mino ze gertatzen zen, bea konturatzen aulki horrek garbila honber nuke. Pentsamendu bat, tortzen zitzaien hau da adibide bat, Eta ze gertatzen zen, nola aulki horrek garbila enbor luken, eta ez ton garbila, eta horren azaltzen zen beste pentsamendua. Eta hau da, direkto bilotzea, nola nina zen etxeko emakumea, eta nola ni garbiki berduten, hor batzu jondia, orduan, hasten zen kulpabilia de sensazioa bezala, eta orduan beha gaizki sentitzen hasten zen, eta total, bitu zerreza zen, ez du importa gizana emakumea, sila garbilu eta kitio, eta bukatu da, ez, pentsamendu hortan segi, ez dakiz, zenik ez du mezi, eta pentsamendu batetik, azkenin sortzen, kriston marabunta zarra, eta horren depresioa, 10 urte luzatu zitzaion. Urko, ni hori nahi zuten zuten, batzutan bai, pentsamendu eta errealitatea bere iztiare bai, zaila izango da, ez? Zenola akizu justo dela errealitatea, pentsamendu, lehen aipatzen genuen bezala, pentsamendu negatibo askoz gehiago baldin batxugu. Baina ordo gaku hau da, bea planteatzen duna da, pentsamendu hori zalantzan jartzea. Pentsamendu estresantia da bea bilatzen duna, bea jaizen batzuk erabiltzatu, Zuia estresa sortza izun pentsamendua, ezin hona sortza izuna, eta are galdera batzu planteatzen dut, dialau galdera, non zuk zalantzan jartzen zuen pentsamendu, eta zalantzan jartze hutxagatik, konturatzen za, zalantzan jartzeko erakoa dela. Eta azkenin, buelta ematen jozu pentsamendu horrei. Hombre, nik aipatuten adibidean, pentsamendu batetik beste pila bat daude, azkein arrelazionatu daude, eta Byron Katie hau konturatu den, funtsan ondo, funtsa do, ez do sila garbila dola sinistian, baizik eta funtsa do, siloi ezpazu garbitzen baztertua izango zala ez sinistin, beldurroi gainditzen. Zudakazun pentsamendu horrek azpilan ju beldur batzuk, eta da beldurroi eta klak, Mino hortako ze planteatzeu, meditazio modu bat, lau galdera egiten juzu, galdera bako txai egiten zu pixkan mastikatu. Eta bat da, sila zekina do. Eta lehenengo galdera izango litzake, egia da, sila zekina dola. Eta normalki hasierako reakzio ez dut, nahi zauna zu, nik ikusi utela. Zu etzinan, ni bai, nik ikusi nun, ez du problemikan, bigarren galdera, erabat ziurtatu zenezake silo izikina zola, eta hor duen zuaztentza konparatzen beste siekin. Hombre, beste siak ez zoden oso garbila, igual, hauan azkeneko moda da. Zu zehorre aztentza zalantzan jartzen. Eta beste zalantzan jartzeko era bada, nik ala ikusi, nahi ala irutu zitzen, nik zerrakit, hango nausia igual hola usain zaio, eta beha itzen da propio marrazten zikin itxura emateko, hor ja dudak hasten dira. Ez dakit adibide egokina den, gaur adibidea batea, gaurko adibide egokina dela. Eta hirugarrena da, eta hemendo gakua dokusteko, pentsamendu estresantio deitzen dena, nola sentitzen zago, zer gertatzen da, nola reakzionatzen zu, pentsamendu isinisten zuni. Nola? Lotxagarria da, toki hontan ala berluke, garbila berluke, zeko txino zikin da tipo ez da gizeo, ez? Hola hastenga, eta zer da gertatzen dena, da hemendo gakua, gu, hola gaudenin, pentsamendu hori sinisten dugulako, gu gaudenin ze pentsatzu horrezek, gu itenga erretxin du. Eta orduan, galdera, eta orduan nola tratatzen zu, bai sila horren nagusia, nola tratatzen zu gaizki, eta zu iruditzen zaizu, gaine iruditu zaitzake, bea idela zuru atakatzen.
Zu iruditzen zaizu, jo, tipo horre silla zikina, zehar raio baina. Ez da esaten, ez iruditzen zaik, bilen artin silla garbitzen baina, ez da giro, maitasun giro bat izaten da, atake bat izaten da. Ze silla zikina garen, ez? Eta bestie gole, ez dakit, ni zerrakit nola dan silla zikina, ez dakit, niena suposatzen, beha izan dela, ni zerrakit. Eta besti zesoto, aldutzak mendik, Edo, hola galditzen da, aluzinatua behira, silla zikina, ez dakit, ni honea atzea dorrena, bombilak aldatzea, nien hemengoa, Osea, ibarraiga, atakatzen, arazo edo, ustezko realidade horrekin zerikusi ez duen persona bat. Tipo, aluzinatua, ze pasen hemen. Eta gaina arpei horrekin behituko dira. Osea, beste pentsamendua, persona horrek nahi kaso inberlik, eta ez du iken, gaiztua da. Olako gauza pila ba gertatzen dira gu barruan gaizki sentitzen galako. Ez makiatu, baztertu eta bertar. Eta beha planteatzen azkeneko zea, galdera edo izan litzake, mendak eta azpilan, pentsamendu hori gabe ze izango zeinake. Osea, silla zekina do, ordo, bale. Baina, bueno, pues vale. Pues imaginatu, sillaik ez do, osea, beste erabateko ze bat, ze izango zeinake, ez balizuke eragingo nolabait. Ze, zorion txoan, ez importa, garbian ozikina, ez egin nola hau inberko menuke kaso bako txin aztertu. No, zu nola sentituko, ze izango zinake, ni zorion txoa. Eta kitio, ez importa zatio silla zikina da, no. Osea, zu importa zaizunez da silla zikina, no, garbila da. Zu importa zaizuna da, zure ingun silla zikinak badaude, zu baztertua sentituko zala. Eta orduan, zaiten zu pentsamendu lotu. Zuk usantzuna da, pentsamendu idia izar ergan punta. Baina, hor, azpian daudena beldur ugari, eta beldur ugarin bukaera, pentsamendu bat, silla zikina da. Bulegotan silla garbila berbeteke, zen lotxago bidin hemen, gaina, diru publikukin testu, horreaten ni, zute, kakazarrek. Eta azkeneko puntu izan horizake, alderantziz jarri. Silla garbila do. Eta horren zu sango zu, alazne, baizea, silla zikina do, silla zikina do. Ja, mirki hor, zu lan noiten zunin, konturantza ez dola silla zikina. Nere pentsamendua do zikina. Eta hor, nere pentsamendua garbila do. Atetzen da, gutxora, Baina, hau, era intelektuala niten bada, ez du ezertako alia. Hau da, arginan horrez eta liburua irakurtzia. Osia, irakurri, ensaladak eta irakurri, nola iten din? Irakurri, osia, irakurri ez, irakurri behin eta egin. Hau da, egiteko kontua. Eta hor dunta gehioin, hor dunta azkarra gertatzen da aldaketa, eta azken konturatu jentza, eta grazia ematen izu zure miserable alde horrek. Oso miserablea gare bai, ez? Ikaragarri, ez da, gai ikasnik. Bizitza ontatorria ikastea eta bizitza guztian izango gai ikasnik. Ze ordunta gauza gehiago ikasi, ordunta, esantzagun zorrozteko lagaina ordunta xorrotxeagoa izango dela, orduan, ikasiko dugu laserrekin. Eta laserrekin ja ikasten zuen, eta, ze ongi, orduan ikasiko zu, ez dakit, usaiakin, beti egongo da, eta egon da jela, ja doktora bat etzen mazu, 20 urtean, zein entzun hortik aurrera. Eta ezakite, urko bukatzaieka juteko, ze gomendatuko zenion, pertsona bateri ez, leheno aipatzen genuen bezala, pentsamendua eta errealitatea, etxunak bere izten eta ja, zera batin sartu ona, ez? Erotzen du lakore bai, ez? Askotan ez jakitia pentsamendua edo errealitatea den. Bueno, nik hemen neiritzia gutxitan ematota, oan zoa hemenakin eman ingot. Nei asko gustatzen, no? Ze iritzia ematea? Hombre, bitu kontu leukita, oan ulertu gozu iritzia zertik ez dut ematen, nire milioiaren ahortatik atetzen delako, oza, nire milioitikan batetik bakarra atetzen dena, nik ez da konpartitziare. Beste kontu bada, konpartitzia izu pozik, no? Pozik sentitzen, bai izu konpartitzatea. Eta gaina tireiteko, jakiteko nola zauden. Bueno, zein da kontua. Byron Katie honek aipatzen du, pentsamendu estresantik bilatu, ze hoidia zure realitatea iluntza dutenak. Pentsamendu alaiak edo zorionan baldin baituzu, segi, eta ez da kutxure. Ja, eta aipatzu hortan barruan, aipatzu bizitzeko bi era bezala. Bat da, realitatea bizita
Eta bestia, realidadia ez bizi eta sofritu beste realidade baten bila bezala, minio, ez benetako ekintzainaz, baizik eta pentsamendun ustelduta bakarra. Be pentsamendu hoitila eta realidadia zohartzen ez den jende horrei nik aholkatuko nioke, segizala sofritzen, asko, barrabiltaino bukatu arte, eta bea poliki izan zela, joder, nahikoa, eta orduan azalduko zaio, orduan esku bateko gogorzea lokatzaz arte, eta klak, liburu bat helduko, ez tegin nola, edo laun baten eskua, orduan azalduko da, bea berduna hortek atetzeko, bitartin ez. Eta bitartin seizala sofritzen. Ez da problemik, hau da ikasketa bat, eta ez da ona ez sofritzea eta txarra sofritzea. Ez, gu gizakia berezko joera, alperkeirako joera dakagu. Ez, nik egun guztia lan eke, egun guztia lan ekean emau, ellos ire sentimenduta. Horren ire sentimentutatik eskakeatzen aiaz, egun guztia lanin. Hoi Euskaldun jatorpia dizaltzetik golakuk. Itxetik eskapo, lanea, 12 ordu, gizon jatorra, zakuran biolinak. Geho jende hori nik uste dute urko, oso sensiblia dela jende hori. Ze gehote mazda behakin pixkat onduan, momentu bat egin goxo, sufrimendu hori asko nagaritzen jozula, dakatena barruan, eta azkenin batzutan neharrez hasten dela, eta ezin izatutela ere bukatu, ez? Momentuko xu hori, bere bizitza esperientzian, bere bizitza ontako esperientzi ontan, hoi da tokatzen dena. Gogortasun hori bizitzia, sofritzia nola bai zukin konpartitzia baita. Momentu hortan esku batetzen egin eta eskuan masaje goxoa jaso bitu zegoen. Bai zutzako, bea erekitzen ikusi zulako, eta bai betzako ereki ditekela ikusi zulako. Perfecto. Honek iteuna, emakume honek iteuna, amar lo que ez da, hori da dena. Ez du epaitzen. Hori da guantokatzen dena. Liburu irakurtzaunak eta pixkat lanketa hoiteunak konturatuko da beste pauso badola hor. Eta beste pausoa, beste programa batin.